Arratsaldeon edo gabon jada, ez dakit ze ordutan gauden, baino hemen gaude aspaldiko partez Txik-Txak Txula saioan euskeraz, eta gaur dauzkat bi konbidatu, bat izan zitekeen Txik-Txak eta bestia Txula, ez dakit zein bat edo beste, baino biek daukate gaitasuna mikrofonoaren aurrian jokaldiak egiteko eta txula zitalak botatzeko ere bai. Antxon eta Pakito, zer moduz zaudete? Kaixo, arratsalde on, ondo, ondo. Zuek ere bai. Antxon, nahiko, bart nahiko lan egin da, eh? Bueno, bai, partidu luzie zien eta ekinaldi luzetxu izen zan bai. Bai, zuentzako luziak eta guk etxetik ikusi genuen ontzat zer esanik ez, zeren azkenean erlojuari errepatu nion eta goizeko ordu bata ia ordu ohera joan orduko, baina bueno, nola esaten da, sarna con gusto no pica, o alda, zera, ez da Mortifica, ez? Mortifica, eta hor egon ginen beste behin zintzo demonio lehendabizi neskak ikusten eta gero mutilak nesken aldetikan zan el Euskotren Winter Series eta mutilak Master Series aurten ez dute buruz buru jokatuko, jokatzen ari, baina bai binakaka. Galtzak bete lan, Antxon eta Pakito, Winter Series bukatu zan, eta hemen gaude berriz, Biscayne Cup, Durango, Araba euskeraz, eta gero batek daki zer etorriko dan, baina begi bistakoa da urte osoan badala jai alai liga oso bat. Bai, liga pixkanaka, pixkanaka, aurrera doa. Bost txapelketa, ligako bost txapelketa jada jokatu dira. Hasiera izan zan, urriak 6an edo Durangon. Orduan Durangon izan zuen, izena izan zuen Durango Master Series. Eta oraingoa du Ezkurdi Master Series. Mutilena pixka bat, soporte bezala, neskena aurreko urtean, banaka jokatu zuten, neskek jokatu zuten, Euskotren Winter Series izena duen hori, eta mutilek jokatu zuten, aurreko bi urtetan banakakoa, eta aurten formatu aldatu dute, eta mutilek, binaka ari dira jokatzen. Eta izena Ezkurdi Master Series, ez da? Izan zan lehenengoa Durangon, gero bigarrena Pon, hirugarrena Berritxun, orduako, zera, Gernikako neguko hasia zeon, arek nola iraundun, 3 hilabete eta erdi holakon bat, laugarrena izan zan Gernikakoa, eta bosgarrena Daniako Bizkain. Eta orain gaude, bete-betean, Durango neskak eta mutilak, eta Araba euskaraz neskak eta mutilak, seigarrena eta zazpigarrena. Eta gero etorriko da, atzetik datozenak, ez da? Antxon, ez dakit ikusi duken lehenguan Euskal Telebistan eta periodikotan ere bai, 22 pelotari remontistak patrozinadore edo enpresario baten bila, ez? Gurean berriz, zeinek esan, orain dela 5-6 bat urte nola geunden ikusita, eta, a tope gabiltza zesta puntan, eta beste modalidadetan berriz, hori, bai palan, bai erremontean, ezin aurrera egin, eh? Hori de, a, zea dek, Bai, nik uste dut, gure partetik behintzat, pozgarrixa da, egoeri asko hobetu da, nik uste dut ondino hobetzeko, margen, dezente daula, baina bueno, ez gake jauko ez, orain dela 5-6 urte oso egoera txarri egin zen, esan honakorik ikusten, eta hor zentzuen, poztasun handi bat, ez da bai, erremontien nik palan bertan ondino txarrago dauzela pentsetot, eta, bueno, euskal pelotie dana da, baina bakoitzak, beran aldetik jo behar izaten dau, eta momentu honetan gu ondo gauzela esan leike, baina bestiek sufritzen dabez. Sartuko gea Biscayne Cup eta atzoko partiduetaz, eta baino, pixka gogoeta txiki bat, Pakito, Galarretan erremonteakin barrenetxeatarrak eta saiatu dira Gernikako eredua kopiatzen, indarrean jartzen, baina ez dute lortu jendea engantxatzea, eh? Ez da izan, askotan esan duguna hemen, ez da, ba, Gernikakoak asmatu egin dute, Teklan asmatu egin dute, eta duela 4 urte lehenengo neguko edizioan harritzen ginena astelen batean, astelen buruzuri batean, nahiz eta izan, Gernikan astelena berezia izan, eta bueno, Tekla izan du da, eta orain, ikusten ari gara ere Durangon ere astelenean direla partidak. Durango eta Gernika ez da hori. Baina bueno, esan dugu, 5 txapelketa hauetan jokatu dira 37 partidu. 5 txapelketan, 37 partidu gehienak izan ziren Gernikan, hor, 17, 19 partidu, ez dakit holako zerbait izan zen, baina 5 hilabetean 37 partida izan du da. Eta 21 pelotari gehiago ez dira sartu, 5 hilabeten 21 pelotari, eta gero pelotari batzutatik bestea alde dexente ere badago. Badaude pilotari, gehiena uste dut partidu gehiena Leke izan duela, Leke noski, iritsi delako finaleta, hainbat finaleta iritsi da, eta Gernikan atea zaizka partidu gehiago, baina gero badaude batzuk nahiko 20 horietatik partidu nahiko gutxiekin, ezta? Osea, lehenengo kanporaketan kalea jute baldin bazea, ba, ez dezu sumatzen, gero horrek rankingeako dakarrena egin. Begi bistakoa da alde batetikan sekulako arrakasta, sekulako aktibitatea, baina hori ez dala isladatzen, pelotarien partiduen kopuruan. Behar bada, gaur egungo sistema hala da eta hala izango da besterik ezin delako. Hori beste episodio bat, egin genezake horren gainean, baina bueno, gaur Pantxon Biscayne Cup jokatu da, orain dela 10 bat egun edo amaitu zuten, eta nik uste nun hor, veteranoek oraindikan aginte makila ez zutela askatuko, utziko, baina paperean behintzat emaitza ikusita gazteek irabazi zuten. Beste kontua da kantxan zer gertatu zan nola ikusi uke nik, eukan Txon? Ba, bai, bueno, nik ez dut larregi jarraitzeko aukerarik izan, aurten gainera ez dugu finala zuzenien emon, baina, bueno, bai ikusi neban, pixka bat, dokumentala emouena, eta, bueno, entzun deko gaitxi, ba, emote ban veteranuek, irabazteko bidien zeudezela edo, baina ez dakit, Lopezek uste dut zestie apurtu dala edo, eta hortik, ba, dana aldrebesten hasi gakoela, ez. Nik txapelketik hasi aurretik esan biot, zalantzan daukezela, egixe da, esan daigun teknikoki edo izenez, Erkiaga eta Lopez nagusi, pareja nagusi kate eduki ahal genduzela, baina nitzako handicap handi bat zan, 4 egun jarraitzen jokatu bibela. Hemendik bidai bat egin de, eta bueno, horrek, nik uste dut txapelketie parekatze bala, halan da guzti be, emote ban finala, ba, nahiko erreztasunez edo erubela, baina azkenien, ba, zestie apurtu dute medio, ba, azkenien Sorosabala nahi irabazi bela. Bai, kaltzadoriarekin sartutako txapelketa izan da, ez? Egun gutxitan, horren beste partida, eta hori, azkenean, ba, esfortzo handia suposatu du pelotarientzako, denentzako, azkenean denek ibili dirako era berdinean. Nahi, ikusi nun lehendabiziko jokoa, Pakito eta Aixe irabazi zuten, veteranoek, eta bigarrena zer dala eta, Imanolek zesta apurtu, eta hor erabat gauzak aldatu egin ziren, deskonfiatuta, ezin gozatu, gozakaitz erabat, errebotea ezin iritsi, nola, zertan hartu dioken, Pakito? Ba, niretzat, kontutan hartuta, Anttonek esan dutun baldintza horiek 4 egunetan jokatu behar zala. 4 egunetan, bidaia eta guzti hori kontutan hartuta ere, baldintza handina izan zan, sestuarena, sestua puskatu zala. Lehenengo jokua, haidian eraman zuten 15 eta 6. Bigarrenean ere irabazten hasi zian 2 eta 0, gero enpatatu zuten eta orduntxe gertatu zan, Imanolena, ezta? Imanolen sestuana. Eta horrekin pixka bat bueltatzen naiz aurreko batian hemen hitz egiten, nola egondu ginen, nola azalduken hik sestua puntu puntuan eukitzia, ze garrantzia dun, eta beste behin Ikusi genuen ere Urreiztiri Gernikan ze gertatu zitzaion, sestua puskatu, eta beste sestu bat ez dakakenien puntuan prestatua, engantzatu, eta partidua joan zitzaien, osea, 4-1, hirugarren jokuan Goitia eta Lekerikan kontra uste dut zijoaztila, joan egin zitzaien, eta hor, Danien ikusi izana, argi eta garbi, Imanolek ezin zula, beak gero esan zuen, ez zula uste hainbeste engantzatuko zionik, baina lastima izan zen, ze ez zian baldintza berean ari. Gazteak, Antxon, gazte bai, Paquito, segituko dugu, Antxon, Bai. hori ik nola ikusten dek ik, zesta apurtu, hori gertatzen da, noiz minka, eta zoritxarrez, amorrazioa ematen da, baina bueno, jokoaren parte da, eta erabiltzen diren zestarenegatikan, ba, modu batian, uzta puskatu eta akabo. Eta, baina zesta aproposa berriz ez eukitzia hori. A ber, nik pentsetot, maila horretan, ez, azkenien, profesionalak die, hortatik bizi diela esan leike, aurten ja liga bat, urte osoko liga bat daukezu, nik pestot jakin de zer pasau leiken, bigarren zesta bat, ondo daukezun bat, ez tozu puntu puntuen eukiko igual, baina, bigarren zesta barri bat engantzau ez, behintzat etxekotan pixkat eskapetotzun edo eukitzie, nik pestot ezinbestekoa dala, baina bueno, ez dakit ze egoeretan jun zien, Ameriketara bidaia be tartien euen, igual Imanolek ez dauken ja zesta barririk ze erretirau egin bida, edo Ameriketara ez banaiz zesta barri bat erun, ez dakit zeintzu dien baldintzak, baina hemen izen bazan, bai izango zan igual kritikatzeko arrazoi bat, ez, edo zesta barri bat eukitzie, edo behintzat ganorazko zesta bat badaezpada, ze holako gauzak gertatzen die. Pena handia izan zen, zeren sekulako espektazioa zegoen, frontoia mukuru, diaspora guztia bertan pelotari ohiak, denek goziaz partidu on bat ikusteko, eta zer dala eta azkenian zapuztu, gazteek irabazi zuten, baina Pakito esan egin bezala, ba, ez egoera igualtxuan, orduan, irabazi izan bazuten lege honez, ez zan notizio ona, notizia ona izango zan, baino ematezun beteranoek irabazita, hala iruditu zitzaigun, ez zala gauza ona izango. Hau da, nahiz eta, Imanol erretiruan, Erkiagak ere 38 urte, eta oraindikan aginte makilarekin egotea ez da ere zen seinale ona kirolarentzat. Ez, eta bueno, historiarako pasatzen dira irabazle bezala besteak, eta gu gogoratuko gara sestuarena, eta baino paperetan gelditzen dira besteak. Eta, merito guztiekin, beraiek irabazi egin dute, baldintza hori gertatu zen, osea, handicap hori, oztopo hori izan duzuten bestek, eta gogoratzen baduzue, ez dakit, aurreko urtean ere, Barandikak ere uste dut Daniel sestua puskatu egin zuela uste dut. Eta jokatu zuen, Aritz Erkiagan sestu batekin. Eta arek ez segitu, osea, egokia izan zuen sestu haua, eta oker ez banago, orain handik etorrita gero ere, Durangon, banakakoa, hasieran behintzat Aritzen sestuakin ari zen. Eta baina ze aldea dagon, Barandikak alde hortatik zuertea izan duzun, eta Aritzen sestuakin, ondo moldatu zan. Eta Imanol sestua berea zun, bigarrengo hori, baina, ez zan moldatu. Ez zan moldatu. Nik uste dut hori, hitz egiten duguna, ez da, lehen ere esan dugu, ba, nun geunden eta nola gauden, zesta punta telebistan ikusten da, hau, ni azkeneko, Gernikakoa ikusita, ba, jendia kalean da esatea, jo, Pakito pozik ez, zesta puntan nola zeon da, nola dagoen, eta hau, eta, jo, nik ez dut izan nahi kortapelos bat, baina esaten du neurrin, neurrin. Osea, ikusten dugu eta hau eta hau, baina hor prekaridadea handia dago, eta prekaridadea bat da, hori, sestua, gaur jokatzen dute Gernikako, osea, negukoa, gaur jokatu handik 2 edo 3 astea, baina tarte hortan entsaiatu egin behar da. Zuek egunero jokatzen zenutenean, ez zenuten entsaiatu beharrik, egunero jokatzen zenuten, baina horiek entsaio batzuk, sestuak, hor materialak asko sufritzen du entsaioan ere bai, eta Prekariedade handia dago ta, osea, Felix handiak galdetu joken elkarrizketan nola ikusten duke punta gaur egun, eta esan zin, ez da punta ondo egongo duk, pelotariak hortik bizi ahal direnien, esan nuan. Eta hori helburua, guztioi gustatuko litzaiguken helburu bat da, baina oso urruti ja, baina hoi baino lehenago esango nuke, jode, ba, gutxienez materialantzat beteko balukete, materialantzat, esan nahi du, sestuk eta horientzat beteko baluke, jo, gaizki erdi, osea, txapo, baina ikusten da ezetz, ikusten da ezetz. Antxon, bart, ze moduzko giroa Ezkurdin? Ba, hasieran nahiko hotza, gainera partidu hasteko ez dakit 10 minutxo falta ziela, nahiko hutsik ikusten zan frontoi eta, Iñigo Ayestaran egon zan atzo, eta harritute geundu zen bisok, ostra. Gero egixe da behie bete zala guztiz, eta goizen be erdixe edo bete zala, baina nik aurreko urteetan jente geisha egon da, eta nik espero neban jente gehitxo egongo zala egiz esaten oso. Nahiko hotza esaten dek Antxon, baina bueno, gero telebistatikan begiratuta oso itxura duina deko. Bai, esan dut ez, hasieran, ez ban emoten, o jentie oso berandu sartu zan, egixe da, bai, igual zazpirek, ordu goiz goiz zala, bi partidu ziren, igual jentie, ba, pintxo batzuk edo jaten geldituko zala, eta geisha apurau bala, baina bai, gero esan dut, beko behie dana bete zan, tente be jente asko ikuste zan, eta goizen be emote zan irudiztan, ikuste zan erdialdien bastante jente guela. Materiala bi partidetan, batipat mutilenen partidan, iruditu zitzaidan oso egokia. Beste urteetan bizi samarra bezala, atzo, lortu zutela esango nuke zuek, ik Antxon batipat bertatikan, ba, beti beste perspektiba zeagoa hobea hartzen da, ez, telebistatikan baino, baina neri jokatzeko moduko pelotak iruditu zitzaidan. Bai, nik uste dut pelotak. Mutiletan igual apur bat bajutxo hauek be onartuko nitxun, ze azkenien inderra ez be nahiko sobran dabiz be atzoko pelotarixek adibidez, eta Durangoko frontoie bestutxo hau izen edan, ba, abiadura gehiago ikusten da, baina bueno, ezberdintasun hori be mototze ikuslia, ez? Gerniketik datoz, winter batetik fronto oso luze baten, joko estilo ezberdin bat ikusten da, eta Durangon barriz, ba, abiadura hori gehiago ikusten da, orduan, pelota asko egote horrek be horretan laguntzen dau, ez? Beste joko ikuskizun bat ikusten da, eta beste modalidade bat dala emoten dau, ez? Orduan, alde hortatik, ez, ez neban larregirik ikusi. Nesken partidan, lehenengo jokoa, erabat nagusi Elaia eta Eneritz Lizardi. Ematezun, airean jungo, aitaren batean jungo zala partida, eta zelako aldaketa bigarren jokoan, Pakito, zeinek esan. Bai, izugarria, lehenengo jokua, osea, airean 15-6 eraman zuten Elaia eta Eneritzek, eta bigarrengoan ematen zuen, bueno, hau airean jungo da, baina ez, han aldaketa egon zan, Erikak ere aginte makila hartu zuen, eta gero, Eneritz ere ordu arte pelotik galdu gabe zegoena, hasi zan pelota galtzen, konfiantza, galdu zuen, Elaiai ere antzekoa gertatu zitzaion, eta hirugarren, osea, bigarren jokoa, 15-8, osea, irabazi zuten Erika eta Fridak. Eta hirugarren jokoa, dena airean, eta 3-1 irabazten hasi ziren Elaia eta Eneritz. Baina akats batzuk, eta agur, joan zitzaien partidua. Begi bistakoa da Erika makina bat dala, ez? Berak daukan jokatzeko estiloa, akats guzti, atzera bota, zena dauka pilotan sartzeko. Antxon, bea da gaur egun, numero uno esate baterako aurreko kuadroetan, edo nola ikusten degik hain ondo ezagutzen dituken neske horien artean? Ba, a ber, bai, nik pentsetot, neskarik fiabliena bera dala. Badakizu beran ehuneko laurogei, laurogeita hamarra partiduro emongo dabela, ze pelota asko sartzen dau, eta alkantze gehien bera dauke. Eta hortik ez da asko urtetan, ez da hau errematera asko joten, eta orduan galduteko asko itxeko aukera be murriztu egiten die. Gero badaz Beste aurrelari batzuk, Elaia bera adibidez, edo Elena beste bat aipatzearren, ba, batzutan euren irregulartasunien 100% edo 110% emon ahal dabena, eta beste batzutan 70% eta irregular hauek izete horretan eduki ahal dabela egun bat hobie eta beste bat txarraue. Baina nik uste dut diferentziak gehixen markatzen dabena bai dala Erika, batez be dauken erreztasun horregaitxik, pelotia atzera botatzeko eta tanto dominatzeko. Lehenengo jokoan Frida galtzaile ibili izan, gero hobeto eta hor, nabaritu intzan, markagailuan ere bai. Ni maiteminduta nago bera daukan eskumako postura horrekin. Ze eskuma polita daukan Fridak. Bai, eskuma politxe dauke. Nik uste dut atzo lehen, Pakitok ondo azaldu du, baina nik apunte txiki bat ingo neuke. Lehenengo zeta Aina irabazi eta gero, Anek Elaiai elkarrizketan galdetu zen, zein duzue bigarren setien, eta bardin jarraitzu erantzun ban. Eta bigarren zetan bueltan saki eurek euken, eta pelote aldatu ben. Nik zuzenien komentau neban. Esan duzu bardin jarraitzu biozule, eta itxozunera pelotea aldatu. Eneritz oso komodo ebilen pelota ja bizi batekin, Erika jokoz kanpo laetan, ze gainetik pasetako erretza eitxe ban, eta pelota barrixaz gero ez ziban gainetik pasau. Erika sartu zan jokuen, eta zeta galdu ben. Horrek detaileek be, nik uste dut merezi dabela aipatzea, ze eurek be ikesi dabe holako akatsetatik. Bai, Pakito, deigarria egin zitzaidan, gogoratzen naiz, Antxonek nola komentatu zuen, ez? De repente bigarren jokoa dala eta bi pelota motelagoa eta gero kendu ezinian, kentzen ibili ziren momento guztian. Beste aldetikan, ze erremate gutxi ere, Elaiak errematatzen badaki, Erikak ere bai, baina tematzen dira atzera eta atzera. Nik atzoko partiduekin, neska gutxiago ikusten ditugu, bai zuzenean da bai telebistan, ez da, eta aspaldi ikusi gabe, eta sumatu nun progresio bat, Sumatu nun progresio bat pelota luzatzeko eran, eta batipat Erikari erreboteatzekun, eskubileekin erreboteatzekun, niretzat gora egin du neska horrek erreboteatzeko. Eta errebesakin ere bai. Eta esan nion, eskubileekin askatu egiten du erreboteatzeakun, eta bai egia da, ez, erremate gutxiago, ez zala erremate askorik ikusi, hor, Elena eta Elaia izaten dira gehienak errematatzailea, bestea joten dira, zulora, badakite nun dagon zuloa, eta hara sartzea, eta hortik, eta. Baina nik ikusi nun atzo neskengan, progresio bat, eta gero eta gehiago, beraiek ere, urteak, oraindik gaztetxoak dira, atzo Eneritz izango zan, denetan zaharrena, baina beste beraiek ere urtea betetzen, ja indar askorik gehiago ez dute hartuko, baina kriterio handiekin, da indarra ez dakasunean beste arma batzuk erabiltzen dituzu, eta daukaten arma Erikana argi dago, bai eskubilekin, bai errebesakin, atzeko zulora, ezartzen du, eta erreboteatu ondo egiten du ere, pues, ne ustez aurrian bera dago, jaun da jabe. Gure maisu zana Elizondo, Rafael Pakito, ike ondo asko ezagutu duken, arek beti esate zigun, ahí están los billetes, atzeko zuluan, ahí están los billetes. Arek, ez zakan buruan errematatzeko agindurik ematen baizik eta atzeko zuloa botatzeko, ez dakit, garai hartako joko klasia izango zan behar bada, ez? Bueno, denetatikan egongo zan. Bueno, Antxon, eta gero ja, bueno, Erika eta Frida finalean daude. Orain falta da beste pareja bat, finalerako, datorren astean, ezta? Jokatuko dute, Elena Arai, Iharte eta Maiaren kontra. Elena eta Arai sekulako pareja da, ez? Arai batipat, joder. Iazko txapeldunek die gainera, Elenak etxien jokatzen dau, nik uste dut, favorito eurek urtengo diela, baina bikote gogorra topauko dabe aurrien, Iharte eta Maiak bikote ahala handiko bikotie die, eta, bueno, a ber zein nagusitzen da. Hor, muga oraindikan urruti daukate Antxon neske horiek, progresioko bidea luzea. Ez da jakitxeik, ez? Nik uste dut batzuk baietz, adibidez Maiak, 15 urte edo ez dakit zenbat daukazan, ondiok Juvenile da, <laughs> ondinok hazi egin dau, indarra hartuko dau, ikesi gauza asko ikesi bitxu, beste batzuk igual mugatu hauek egon leikez adinez be aurrera doizelako, baina bueno, oso gaztie dira be, zaharrena, zein izango da, Eneritz, Maite izango da, hogei, 22 urte, ez dauki ez gehiago, orduan ba, bueno, progresio hori edukiko dabe, be bai, betik, segun zenbat neska gehiago datozen da zenbat behartze hotzien, ba, horren araberakoe pentsatzen dut izango dela. Hor agertzen ez diren artean, beko, osea, neskak badaude, noski egongo dira, atzetikan hor sartu nahian, ez da? Bai, badatoz, oin gaina, aurreko asteburuen izen da emakumeen egune dala eta berritzun urtero emakumeen txapelketa bat jokatzen da, ehun da piku, neskak hartu dabe parte, eta bai, badatoz, gaztetxo hauek, badator, Ander Bilbaun eta familiako beste neska bat, Joanek kadetietan mutiekin jokatzen dabiena berritzun bertan, argoitiatarretan be Ziara Ortzin eta, lehengozinie be, txikixeago edo ondino, baina politxo jokatzen dau, eta bai, Naparron eta be badaz beste pare bat, eta bai, neskak etorriko die, eta gero eta gehiago ikusi telen eta, ba, europek gehiago motiboko die, gehiago hasiko die, eta danen artin bat hobi o hiru beti urtengo die. Seguru baietz, seguru baietz. Lana ondo egiten ari direlako, begibistakoa da. Antxon, osea, topaketa hortan berritxukun, ziran Euskal Herrikuk, hegoaldekuk zein iparraldekuk, Kataluniakuk ere bai, ez da? Bai, bai, danetakuek, gonbidatzen ditue, aldabenak etortzen die, incluso Frantzitxipe aurten ez dakit, baina aurten baten, Pamiersetik eta be etorri zen die. Nik uste dut progresioa ere etorriko dela, bai noski ja urte batzuk badaramate, jokua ja ulertzen ez dela jotzia ere bai, baina jartzia ere bai, eta progresio bat etorriko dela nik uste dut nesken artean ere, fisikoa. Beste neska batzuk, beste fisikoa esan nahi du garaiagoak. Heren nesken artean gaur egun daudenak ez dira neska garaiak, osea, maila ez da garaia, bueno, oso potentea da, baina beste kiroletan da etorri dian fisiko horiek, ez da? Nik uste ditu neskak eskubaloian da dabiltzana, beste, metro laurogeia arrimatzen hasi dian neskak eta fisiko hori zesta puntara etortzen danean nik uste dut hor, zumbatuko dela, Antxon, ez dakit igual galdera delikatu xamarra da, edo gaur egun kontu zibiliara da, baina nik, kirol mundua, IBF eta abar egin dituk, eta ezagutzen dut mundu hori oso ondo. Pakitok aipatzen ditu neska garai horiek, atleta horiek, beste kiroletara jotzen dute? Ez dakit, nik uste dut, orokortasun bat dala, ez? Nik uste dut kirola eta jarduera fisikoe orokorrien, ja eskoletatik hasitxe, gero eta integragoa daukegule gizartien, emakumeek gero eta geisha, joten dabe kirola itxera, eta gero ja da bakoitzak be bai ze aukera daukezun, azkenien, genetiki ez da aukeratzen, eta zuk aukeratu kirola da, ba, inguruen ikusi duzune, edo gertukuek, praktikatzen dabena, edo, bueno, telebistan ikusi duzune, eta, adibidez berritxun neska pilo bat dauzela, ba, berritxuko neskak handixe hauek izetie, ba, da suerte kontue. Berritxun urteten badu metro eta laurogeiko neska batek, ba, egun zestara etorriko da, ze berritxun zestara jutie, oso bide erreza da. Gero hortik urten egin da, gero teknikoki egokixe izen biozu. Baina hori ja gero datorren lanketa bat dela pentsatzen. Bueno, eta mutilen partida interesgarria, nik gozatu egin nuen, gustatu egin zitzaidan partida, uste dut polita, Aritz Arkiaga eta Atain, Atain lehendabiziko aldia eramanekin, ezpanago konfundituta, beste aldetikan, Ordezkoa egina zekak. Ordezko bat egina zeukan. Baino plantillan edo esate baterako ez dut uste, ez orain sartu dute, ba, ematen du berarekin kontatzen dutela, bere aitak ere azaldu zigun, eta beste aldetikan Ladutx eta Manzik 3 hilabete jokatu gabe. Eta txukun, Antxon. Ba, nik uste dut orokorrien, partidu ona izan zala, ez? Ladutx eta Manzi ikusi gendun, iazko Winterrien bikote oso sendu osatzen dabela, defentsa handiko bikotie dizela, eta zentzu horretan Durango eurentzako frontoi oso egokixe da, ez? Nik uste dut partida meieran Manziri igual bai herri jakola, Partido falta hori, lesio batetik etorrela eta 3 hilabetetan kantxan egon barik egoela, baina bestela nik uste dut partidu oso txukune jokatu duela, eta aurrien, nik uste dut Atainek kriston partidu jokatu duela, Itxako Nigerri bape be, barritasun hori, ez, berak, beran mailan partidu oso oso ona jokatu dala pentsetot, eta igual pixkat partiduen sartzie kostauakona, erkiaga izan, ez? Lehenengo setien ez ban zulorik topatzen, galdu iben lehenengo seta, baina gero bigarren setetik aurrera ja bai, ez? Hasi zanien tantuek itxen, bera be konfiantzia hartuan, eta bigarren seta hasieratik aurrera jaun da jabe izan ziren. Eta partidu honetan be, nesketan moduen, lehenengo seta Badutxek eta Manzik irabazi ostien, bigarren seta hasieran pelotia aldatu ben, eta ertz galdu. Ze garrantzi teknikoa daukan pelotak aukeratzen jakitia ala ez, pakitu, eh? Jode. Bai, nik hor, zera, pelota dela eta, zera, xestuari buruz hitz egin dugu, xestuan garrantzitasuna, eta batzutan pelotana, pixka bat, orain deskubritzen ari dianak, ez da, zesta punta, ez da, pelota, bai, borobila, badakite batzuk biziagoa, motelauak, berria, bueno, zerbait, baina galdera bat zuei di, pelotari bezala zuek, pelota aukeratzekoan ze irizpide erabiltzen duzuen gehien bat oreka hori topatzeko. Norberari konbeni zaiona edo kontrarioai konbeni ez zaiona. Nun aurkitzen da hor, oreka hori? Ja, ni pentsa dot bisek eduki biela kontuen, baina zein nagusitzen dan eduki dira gehiago kontuen, ez? Adibidez, igual zuri pelota bizixe konbeniatzu, baina aurkarizei ez dotze kalterik eitzen. Barritz, aurkarizei motelak etxako bape be komeni eta zuri ez dotzu kalterik eitzen, hor oreka hori bilatu bi da, ez? Orokorrien, nik pentsetot, aurkarizei komeniz jakon ateti hobia dala, zuri komeni jatzune deitzi baino jakin barik aurkarizei ze komeni jakon. Kaso praktikoa erabili, Santxon, atzo adibidez, nun egon zan akatsa, Ladutx eta Manziren aldetikan, zer egin zuten oker atera zitzaiena? Ez, atzoko kasue nik ez da hainbeste, zer komeni izan edo esan komeni, baizik eta kantxan zer egoen gertatzen eta zer gertatu izan gero. Nik uste dut atzoko partiduen, pelota bizixaz jokatu edo motelaz jokatu, Manzik Aritzi jokuek kentzeko aukerak antzerako iziela, ze Durangoko frontoien atzera heltzeko ez dauke zelako zailtasunik, baina bai influentzia hau aldau, adibidez Gorkak emotean pelotazo hori Manziri arina heldu edo astirua heldukoakon, baina pelota bizixaz irabazi ben lehenengo zeta. Nik uste dut eurek intentzio horrekin atabela, pelota barri bat, pelotie astiru hau etorteko esango gu, baina eurek urten ziren ritmotik, eurek pelota bizixaz ritmo handixen jokatzen egu esan, kantxa osue okupatzen eben, bixen artien, defensa ikeragarri batekin, eta ritmo hori apurtu zan, eta da pixkatzuk esazune Pakito, ez? Eurek ataben igual pentsetan pelota motela komeni jakuela, eta osan hobe zen. Antxon, botilero lanetan egongo bahintz, zer aholkatuko zenien? Nik lehenengo zeta amaitzu zanien, nik esango not, hor bai izango notzela, bardin jarraitzu. Osea, Aritzek ez ban lekurik topetan. Ladutx danien euen, Mantzi barrure oso ondo jute zan, eta Aritzek ez ban tantorik amaitzera lortzen. Ez neban ikusten motiborik pelotia aldatzeko. Bardin jarraitzu, zeta hasierie, aldrebes hasten bada, orduan erabakiko zu pelotia aldatu edo ez. Baina aurreko zeta irabazien, da gainera 14-9 edo uste dut zela. Azkenien Aritzek eta bi hiru tanto ibezan, baina bestela zeta nahiko eroso beru ben. Ez neban arrazorik ikusten estrategia aldaketa bat eitzeko. Bai, bitxia da, bai nola gauzak nola aldatu ziren. Neri Gorka asko gustatu zitzaidan atzo. Nik usten dut, partida bikaina egin zula, errebesakin aise iristen da atzera, eta gero erdibidean edo zea hori, bajonazo horiekin ere Durangon mina itzela egiten da. Batik bat pelota bizia direnean, errebotetikan pelota ondo ateratzen ez dalako. Ez da, natural ateratzen, Antxon, askotan bat geatu, besti atera gehiago, eta hori, pelotaria aurrelariarentzat gauza txarrena. Bai, bueno, Nik ez dakit den, ez dala natural urtetan edo aurrelarizan irakurketa arazo izaten dan askotan, ze, hori zuk jakingo zu, erregezaz bajonazoa botatu zunien, behin pelotiek 9, 10, 11 kuadroen boti emoten danin, ez da berdin atzeko hormara pelotie igoten entzie edo ja jausten entzie, eta gero indarra be, sartu bi da komponentien. Batzutan indar gehiago emoten duzu, beste batzutan ez. Orduan, nik pertsonalmente behintzat ez dut holan sentidu Durangoko frontoien ez da nik natural urtetan pelotie, baina bai batzutan kostetatzu irakurketa hori, ez? Azkenien Gorkak hain joten dau gogor, eta askotan pentsatu duzu, ba, pelotie, erretze helduko da, ez da helduko, eta zalantza itxu zalantza itxen bozu segundo bat, zu pentsa baino gehiago irteten bada, ja ez heltzen. Nik bi puntu desberdinduko nituzke. Adibidez, Manzik ez dauka ahalmena hori egiteko, ez diolako gogor jotzen. Baina Atainek dakan posturakin hor 2-3 metro txapatikan gogora jotzen dunean, beste abiadura batekin etortzen danean, estrainuak egiteko, ja, kontu fisikoak askoz handiagoak dira. Claro, gu jotzaileak ez ginenok ezin genuen egin ez eskapada eta ez halakorik, ez pasan, ez, pelota oso bizia, baino gogor seko emate joten horiek, ja, orduan, ja, gauzak, pelota estrainoa egiten, hasten da, eta lehen esan deten bezala aurkariarentzako, ba, komerik. Pakito, behin Aritz bere onenean sartu zanean magia edo haze klasea dakan. Bai, eta lehen esan duguna, zea pelotak aukeratzen ere, maisua. Hortan ere maisua delako, osea, pelotak aukeratzen ere, zenbaitetan, ui, zergatik, orain aldatu du, bueno, komeni zaiolako pixka berotzen joan dadila pelota, eta bai, hasi zenean sartzen, ba, tanto ikusgarrik egin zituen, eta jaun da jabe, ja, beste. Mantxi asko gustatu zitzaidan, zeren, 3 hilabete jokatu gabe, eta 5 hilabete hauetan bi partidu bakarrik jokatu ditu. Jokatu zituenak sailkatze fasean Gernikan, da atzo oso txukun, Mantxi, osea, asko kubritzen. Gorka, ez dut deskubrituko Gorkan potentziala eta indarra, eta oso engantzatuta, Daniati dator, egunero jokatzen, da beak esan zuen, egunero jokatzen, da sumatu behar da hoi, eta sumatu zen. Eta Aritz, bueno, Aritz, ikusi genuen, lesioan ondoren da kostata, baina Aritz, bueltatu da, eta Aritz, hor dago, eta Aritz dago finalean Durangon, eta Aritz dago finalean, Araban ere, Gasteizen ere finalean dago. Eta Osea, que Aritz hor dago. Lesioak ezean, Antxon, nik, tankera ematen diot Aritz edukiko degula urte gutxi batzuk oraindikan, nahiz eta 38 urte eduki, zeren daukan klasearekin, dakien bezala jokoa irakurtzen, lagunarekin bi, sumatzen, hor. Bai, nik uste dut, Aritzei gorputzek errespetetan bautze, ondinok urte bastante daukezela. Batez be, ez dutelako ikusten inor aurrelarixetan beragandik gertu dauenik, eta ez dut ikusten bez atzien inor, esatuzune, jo, honek destakau eitzen dau eta Aritzen kontra jokatzen dabenien, ba, diferentziak markau ahal ditu. Ez da inor. Tristie da, baina hori, nik uste dut hori dela errealitatea, ez? Bai, bikote onak, sortu zeinkez, baina Aritzek txarrenakin sortu zeinken bikote onenai irabazteko ahalmena dauke, eta hori, nik uste dut 2-3 urteetan behintzat holan mantenduko dela. Bueno, hor, betiko kontua, askotan atera dugu gaia, Johan hor dago, Urreizti ere bai, baina oraindikan, ba hori, demostratzeke ez, oraindikan, Bai, baina baina die aurrelari batzuk lehenen nesketan ez dautena, oso irregularrak. Batez be Urresti, igual Johan ez hainbeste, baina Johan epe, frontoi konkretu batzutan eta partidu konkretu batzutan bitxentzate jokatzen daula oso ondo, oso maila altuen, baina gero benetan, taile emon bidanien askotan, ez dakit kokiltzen dan edo falta jako ondinok. Zentzu horretan, Aritzen aurkari handixena gaur egun nik uste dut Barandika dala. Eta Barandikan joko estilue. dana dalako, osea, berak ez dabelako oparitzen ezer, fisikoki oso ondo dauelako, eta partidue luzetzian poderixo horrekin, ba, aritzei aurre itxi lortzen dau batzutan, edo behintzat aritzek utzi itxi dabenin, bera egoten da hor, eta ikusi dugu azkenengo bi ligak berak irabazi ditu bide horretan baina ez bera oso aurrelari erasokorra dalako maila ikusgarri bat daukelako. Bera oso fiablie da, lehen nesketan Erika gaitxik ezautena ez, oso fiablie da, oso gitxi erregaleten dau, eta horrek askotan partidu irabaztera eruten dau. Atzo Ladutx ikusten ari nintzala lehenengo jokoa eta esaten nuen, jo, nio, gaur bertsio onena ikusten ari gera. Eta bigarren jokoan berak bera eta besteak gora. Manzi pelotari oso teknikoa da, oso pelotari polita, baino aldi berean mugatua. Ez du minik egiten. Eta minik egiten ez denean, ba ja, geatzen zea besteen mende, iristen da momento bat, ja, ezin dezula gehiago eman, eta azkenean aurkariek klase hori edo ahalmen hori daukatenean, ba, gainditu egiten dutela. Eta azkenean atzo partidua orokorrean hartuta 35-18 bukatuko zan. Set sistema alde batera utzi hor, begi bistakoa da, ze superioridadea, zenbat gehiago izan ziren atzoko partidan. Eta bueno, datorren astean, Pakito, Olaran eta Zabala, Urreisti eta Lekerika. Bai. Urreisti eta Lekerika konpenetratuko dira. Bai, Urresti Lekerika, bikote, ez da bikote berria, beste txapelketan elkarrekin jokatu dute. Eta, bueno, osea, aurreko urtean Urrestin, osea, behintzat ligan hasiera, aurtengoa baino indartsuago izan zen. Emaitzei buruz behintzat, aurten emaitzak, baino finaletara eta iritsi da. Finaleta iritsi da, final laurdenetara, berritxun finalea iritsi zan, eta biletan, oan jokatzen ari dian bi txapelketetan, biletan dauka aukera irabazi ezkeo finalea sartzeko. Da, Gasteizen del Riokin eta hemen Durangon Lekerikakin. Nik uste dut aukera handia daukatela Olaran eta Zabalaren aurka, baina nor daki, ikusi dugun Olaran, Gernikan ikusi genuen Olaran, eta Zabala ere oso txukun ikusi genuen Gernikan, gertatzen dena Zabalak noiztik ez du partidurik jokatu. Eta Lekerika gelditu gabe ari da jokatzen. Orduan, nik uste dut beraien alde egingo nukela. Zabalak Gasteizen jokatu ban Aritzekin aurreko astean. Ah, bai, hoi da, finalea dago, barkatu. Finalea bai. Irabazi zuen Aritzekin. Bai, baina nik partidu hortan Urresti Lekeren alde egingo nuke. Euk, Paki, Antxon? Izenez, bai, izenez nik uste dut Urresti eta Leke favorito urtengo diela, eta frontoie beurentzako egokixe da Durangokue, frontoi azkarra, ez hain handixe, baina bueno, Olaran oso on bat ikusi dut Winterrien, egixe da Gernikeko frontoi eta Durangokuek ez daukela antzekotasun larregirik, eta bueno, partidue jokatu egin behar izaten die, set sistemi esan duzu zuk, tanteue askotan ez dago hainbeste inporta, eta set bat irabazten badabe, hirugarren seta bostera edozeinek irabazi leike. Eta Araba euskeraz txapelketa barrun, Johan eta Lopez, Urreisti eta Del Rio. Johan eta Lopez zenbat aldiz ikusi dugu ja elkarrekin. Bai. Hombre, hor bai, izenez eta alez normalien bintzat eurek irabazi biko leukie. Baina, bueno, Urresti eta Del Rio, bikote peligroso bat osatzen dabela pentsatzen dut. Eta Gasteizen, pelota, eskapadako pelotak ikusi joguz, eta bueno, holako baldintzetan, lehen esaten pixkat, ez? Johan zoratu leike. Johanek badauke holako chispazo batzuk, eta Urrestik eta Del Riok euren kartak ondo jokatzen baitxue, jentie pentsau baino aukera gehiago eduki ahal dabez. Gasteizko pilotalekua eskapadaz jokatzen da oraindikan garai batian exagerazioa zen. Nik beti entzuot leyenda hori, nik beti ukiot sensazio horiek frontoi barik pelotak diela. Nik jokatu otenetan behintzat. Nik jokatu otan eskapadako. Partidu desente, baina pelotak holakoak zielako eta pelota naturalekin partidu naturalak. Ez dakit, lehena ez dakit zelan zan. Nire sasoien behintzat, nik uste dut gehiago zela pelota kontue, edo batzutan neguen eta holan, ba, aire girotu edo ipinitze baukezu, han eitzen daben hotza gaitxik, ba, horrek eragiten dabelako. Antxon, Imanol txapela batekin despeditu beharko gara. Bueno, Winterrak kale egin zuen, Bizkain KPR ihes egin, orain Araba euskeraz, ez zaizkio kartutxo asko gelditzen, eh? Bueno, Bueno, berak demostratuta daka bere karrera, baina, bueno, pixka bat, Suposatzot beran, amaieri Zumaiko txapelketan baten izango dala, ez dakit, Zumaian despedida hori, ez dakit masters bat edo izango dala pentsatzen dut, eta bueno, ez dakit ezer, baina etxaten bat beharritxuko Ameriketan gertatu nahi, gertatzien nahi bena, aber, ez dan errepikauko eta berriro Aritzekin txapelan borrokan ez dan ibiliko. Bueno, Pakito, ikusiko dugu, eh? Zer gertatzen den. Bai. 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 Orain bete-betean gaude bi txapelketa hauekin, falta diran, finalerdik, eta bai neskenak, bai Araban ere, Araba euskaraz neskena falta da, ja badago bikote bate finalean, finalean daude Lur eta Oaia, Oaia Otaño, Lur Lejardi eta Oaia Otaño, finalean daude, mutilak, badaude, Aritz eta Zabala, Jon Zabala, eta Durangon ere horrela daude. Eta bueno, horiek, tita batian ja finala jokatuko dira. Horien finalak, eta gero etorriko dira beste, eta gero ere, bueno, gero sartuko gara ja udaberrin, esan dugu, ik aipatukena, irakurri genula egunkari batean, banakakua egongo ote dan, nola aurten ez dan Durangon egon, beste frontoien batian, izango ote dan, da gero etorriko dira, ba, Lekeitiokuak, Donibane Lohizuneko All Star, da horiek guztiak, eta baina horrez gain, aipatu nahi nuke, ba, jokatu dela ere Azpeitin San Sebastian, uztarrilean San Sebastian egunean jokatu zala, Munitibarren nola jokatu zan urtarrilean San Bizente jaietan, eta gero nola aurreko ostiralean uste du jokatu zutela Cabanillasen. Joan egin behar dala Cabanillaseño, haiek bai daukatela meritoa. Eta partidua, punta-puntakoa jokatu zana han. Erkiaga, Baske, Urresti, Lekerika, horiek zirenan. Antxon, behar beharrezkoa, behar beharrezkoa ez dakit hortaraino, baina txapelketa buruz buruko txapelketa sendo bat nun jende gehiago sartzen dan, betikoak aparte beste batzuei aukera emanez. Ba, ez dakit zein izen dan arrazoia aurten, nesken, txapelketakin batera Durangon ez jokatzeko, baina gustatuko baten hori izatea arrazoia, ez? Hemen azkenien lau pelotarik hartze ben parte bakarrik, bi semifinal da final bat jokatze zan. Eta niri gustatuko baten, txapelketa luze hau bat ikustie, ez dakit, igual, sei, zortzi pelotari, zortzi hobeto, ez? Zortzi pelotari hartu, ez dakit, lauko bi multzo behin, eta behintzat ligaxka bat jokatu, ez da izela da nahi zen partidu bat eta, kale edo bale, ikuste guzela aukerak eta pelotari zek eukitze aukela lasaitasun hori, de, bueno, lehenengo galtzen bat beste bisek irabaziz gero jarraitzu neike. Ez, gatxa ikustot, zortzi baino pelotari gehiago bako txapelketa bat antolatzie, ze, bueno, gaur egun erabiltzen dabezan pelotari kopurue ez da askoz handixaue, Winterra 16 pelotari jokatu dabe, 16 horretatik, bakan batzuk Ameriketan daukeguz, kristalezko frontoien, beste batzuk oraintxe Daniatik etorri barri, orduan, kostetate sinistie zortzi baino gehiago izango dinik. Gustauko baten behintzat, aber zortzi aukeratu dituen eta ligaxka estilora edo behintzat behintzat txapelketei, luzera bat emon, ez? Oso ohitute gaz, final aurreko eta finala edo final laurdena, final aurreko eta finala ikusten eta hori da lehen Pakito pixka esaten izan dara, ez? Txapelketa asko jokatzen die, baina zenbat partido jokatzen die. Eta jokatzen dienak be, irabaztean menpe gelditzen za. Partido eliminatoria bost, jokatzi bermatu aldotu ez, baina igual bost partidotan gelditzen za. Irabazten bozu hamabostera joz neke, baina, claro, ez, bost partidu auto zuen, ez da ezer. Antxon eta Pakito, Txik-Txak eta Txula, eskerrik asko zuen parte hartzeagatik eta hurrengo batian jarraituko dugu aipatzen Durangoko emaitzak, Gasteizkoak eta Lekeitio edo etorriko direnak urtean zehar. Eskerrik asko eta ondo segi, besarkada bat. Barkatu, bertsotxon bat edo bota Ah. geko, Aipa? Noski baietz, noski baietz. Ah. Niri ez bukatu, eh? Jende guztia bukaeraren zai batek eta nik zer dala eta despedida ematen. <laughs> Despedida ematen, artean, ba, bertsoa etxe eskatuko, ba, zertxobait kaskarren bada ere, ba, prestatuta baziok eta. Venga. Ba. Denboraldia doa, pixkanak aurrera, pixkanak aurrera. Durangon izan zuen ligak hasiera. Neska mutilak hortxe batzutan batera, itxuraz hobetu da puntan egoera. Zulo beltzean ginen, gaur beste tankera. Zulo beltzean ginen, gaur beste tankera. Bejo Mikel Pakito. Baina oraindik bide luzea egiteko.